agintari ordezkario zenide eta lagun, arratzaldean guztiak. Arrasateko udala, ekitaldi hau ditu gaur, hermanadura eraso egin, eta Iñaki Etxabero Bengoa oroitu eta antolatzeko. Bereziki eskertu nahi ditugu, gaur gurekin zaudeten Iñakiren hermanen semidea. Jakin dakigu, zuentzat, ekitaldi hau prestatzea ez da erraza izan. Jabetzen gara, oraindik oso bizitza mina ukitzen ari gara. Horregatik, mila esker dutzez, gaur gaurko ekitaldiak zuentzat izan nahi du, orain arte izan ez duzuen antoltza. Eta horren mantzatuak zenituzten hermanen eta Iñakiren memoria berreskuratzen laguntzea. Aurten eta hilabete honetan, 55 urte dira Iñaki Etxabero Bengoa eta Herman Irazugi bidegabeki ere zituztera. Eta urten muga hau baliatu nahi izan ditu, oroimen eta antoltza ekitaldi hau egiteko. Ekitaldi honekin jarraipena eman nahi izan dugu, elkarlanetik eta akordiotik landu beharreko memoriaren eta aitortzaren bideari. 2016an abiatu genuen memoria eta elkarbizitzaren aldeko apustua. Udalean ordezkaritza dugun alderdi politiko guztiek osatua. Jabeturik ezinbesteko urratsa zela gure herriko bizikidetza berrera egiteko. Gure herrian pairatutako indarkeriak giza eskubideen urraketa larria ekarri izanaz gain, oraindik oso bizitik dirauten zauriak eragin ditu gure herritarrekin. Biktima guztiek dagozkie egia, justizia, erreparazioa eta ez errepitateko bermea. Ekitaldi hau herriari irekia egin nahi izan dugu, pauso honen bitartez bizikidetza eraikitzeko bideari elkarrekin ekin diezaigu. 1995ko urriaren bostean, gauean, prestakuntza paramilitartako 3 lagun, Anbazarranean, Etxabenean jatetxea sartu ziren eta tiroz zuten Iñaki Etxabero Bengoa. Ez zen, Etxabe familia jartzen zuen lehenengo erasoa. Etxabenean, zein bere bi anaiek iparraldean zituzten jatetxetan, bomba bana jarri zizkieten aurreko hilabeteetan. Eta uztailean, Etxabenearen kanpoko aldea tirokatu egin zuten metraietan. Iñakik 39 urte zituen, ere zutenina, eta Maria Ángeles Cortina, Agirre emaztea eta 3 seme-alaba utzi zituen, Olatz, Aitor eta Ainhoa. Batallón Vasco Español eskuin muturreko taldeak aldarrikatu zuen Gerora atentatua, eta heriotzak eragin zituen lehenengo atentatu parapoliziala izan zen, baina zoritxarrez ez azkena. Astebete geroago, urriaren 12an, Herman Irazugi Bergarako Otzabar baserrian sortua eta Arrasate bizitzena taxigiratik hildak aurkitu zuten lehenengo, Santa Engracia urtegia. Gertutik egindako 3 tiroz hilda. Hermanek 28 urte zituen, eta Mari Carmen Arizabalaga zuen emaztea, eta 11 eta 9 urteko seme 2 utzi zituen. Jokin, Gabi. Erailketa ez duten aldarrikatu, baina Iñaki Etxaberen erailketarekin lotu zen, bai arrazoietan, baita egiletan ere. Urriko egun haietan gertatutakoak konpondu egunezko mina eragin dizkio. Eta horrek gehitu behar izan dizkiozue, ondoreko egunetan jasandakoak, eta ondoreko urtietan bizi izan dagoa. Gertatutakoaren inguruko gezurra, isiltasuna, gertatutakoa argitzeko erakundetatik jarritako oztopoa, ahantztura eta ukazua. Horren guztira, biktima moduan dagozkizuen egia, justizia eta ardura, ikusten aldetik, dagokizuen aitortza ukatu dizuen eta berdik inizioterapia eragin. Aipatu bezala, Arrasateko udalak ere, ustez zintzoa du, bizikidetzaren eraikuntza memorian oinarritu behar dela. Bai giza eskubideen iraketa iragokienez, bai eta askotan jasondako sufrimendu anitzai eta rutinez. Helburu horrekin, 2018 urtean, txosten bat aurkeztu genuen, argitu zaitartak egindakoa. Bertan, jasona izan egituen, motivazio politiko eta indarkeriak iragindako giza eskubideen urraketen biktima guztiak. Udalaren eskumenetan dagoela kontuan harturik, gertatutakoa ikusarazi nahi
jokoan jarri nahi. Bidegabea izan zen estatuaren eskuin muturreko taldeen indarkeria. Bidegabea urraketa hauek argitzeko borondate ez da. Familien aitortza eta memoria eskubideak urratzen nahi dizkie. Giza eskubideen urraketa guztiak bidegabeak izan zen bezala. Bidegabeak denbora luze delako eta lusatzen ari delako. Bidegabeak batez ere eragindako giza arte ondoren. Guk ere, eta gehien batzuei entzunda, eta udalordezkari moduan, konpromisoa adierazten nahi dizuegu gure eskumenen baitan egin dezakegun guztia egiteko. Balioan jarri nahi dute familia bakoitzak orain arte egindako bidea, biktima izaeraren aitortza ofiziala jasotzeko, egia ezagutu injustizia eskatzeko inolako laguntza eta babesik gabe. Adierazi nahi dizuegu aurrerantzean ez da bakarrik egon. Gu ere alduan biderako izango gaituzue. Prest gaude udalaren eskumenen baitan dagoen guztia egiteko, bai gertatutakoa argitzeko eman beharreko pausuetan, bai eta ofizialki biktima moduan onartuak izateko, dauzkagun bitarteko guztiak jarriko ditugu senideen esku. 55 urte luze pasatzen dira. Jada berandu bada ere, espero dugu beranduegi ez izatea aitortza hau jasotzea. Guri dagokigu egin ez dena aitortzea. Gaur ekitaldi honekin aitortu nahi dugu 55 urteko udal aitortza instituzionalen hutsunea. Aitortu nahi dugu izandako isiltasuna eta behartzen duten babesa eman ez izatea. Aitortu nahi dugu horrek eragin dizuen berriktimizazio instituzionala eta eragin ahal izan dizuen min elgarren. Arrasateko udaleko indar politiko guztien arteko elkarlana eta adostasuna egin dute posible ekitaldia. Gaur hemen, gure herriko biktima guztiak erreparatzeko, herriko bizikidetza bultzatzeko eta berriro ere halakorik errepikatu ez dadin gure konpromisoa berresten dugu gure esku dagoen guztia egiteko. Gaur, 55 urte igaro eta gero, Arrasateko udalak aitortza ekitaldi zintzo honen bitartez, espero dugu biktimen erreparazioak laguntzea, memoria kritikoa zein giza eskubideen ikuspegia zabaltzea eta gure herriko bizikidetzari irtenpena egitea. Hori dugu gaur